bukatu da 2016ko arraun denboraldia, Hondarribia Arraun Elkartea, kontxarik gabe eta ligare gabe gelditu da, baina 9 bandera ligan, bigarren postua, txapelketa guztiak irabazi ditu, horiek dira datu hotzak eta valorazioan pixka bat sakontzeko Hondarribia Arraun Elkartera hurbildu gara eta gurekin ditugu Mikel Orbañanos entrenatzailea, Gonzalo Carrion eta Beñat Egiazu arraunlariak. Eta hasteko, jakin nahi genuke zein zaporerekin edo zein sentsazioekin gelditu zareten denboraldia amaituta. Orokorrean zapore onarekin, egia esan denboraldi bikaina indeula, irutzaigu. Bai egia da, azken bi garaipen handitan, bai kontxan eta bai ligan ezin deula lortu izan ez da bitariko bat ez, baina aldortatik denboraldi guztin zehar eman duen mailakin oso guztua. Bi garaipen horiek nolabait ere itxusi egiten dute edo itxusitu egiten dute pixka bat denboraldia. Kanpotik behar bada hori botatzen da faltan, baina zuek ikusten dute hala ere baloratzen duzuela egindakoa, ez? Bai, ni ustez pena, ez? Hor egonda bi txapelketak irabazteko bai kontxa eta bai liga bertan izan da, eskutan izan da, baina jakin beharra kiroletan beti kiroletan batek irabazten dula eta ezin die garaipenak banatu, orduan gauza zen urtean zehar borrokan ibili, borroka hortan ibili gera bandera guztietan eta batzutan atetzen da eta bestetan ez, hala ere konten, egindako lanakin eta gure eguneko emana. Maila handia eman duze hasieratik, baina beti uki duze hortxe Urdaibai oso gertu, estutzen eta amaierara arte. Presio handiko denboraldia izan da zentzu horretan? Bai egia esan fisiko esa parte, mentalki ere pixka gogorra indela. Estropa guztietan zen eugan hor margen oso txikia Urdaibaikin eta beste estropa batzutan beste taldekin eta bai psikologikoak ere igual aurten pixka gogorra goain zaigula. Baina azkenean hori ere polita egiten da eta hortako entrenatzen dugu eta borrokatzeko entrenatzen dugu eta baita denborakin ere baloratuko dugu liga oso polita egin dugula eta alde hortatik ere konten. Oso lehia estua izan da, Hondarribi Urdaibai Hondarribi, baina egia da besteak nahiko urrun gelditu direla, ez? Banderak ere zuen artean banatu dituzte, bat kenduta. Orduan hori ona da Arraunarentzat edo bien arteko lehia izan denez bestek ere hobetu beharko dute. Estropada politak ikusitu, ez? Eta bakoitzak bere helburuk jartzeitu eta ez dakit gure helburua behintzat zen harik eta mailik onena ematia eta bukaera arte behintzat ligan borroka hortan izatia. Lortu deu, iruditzen zait aurkari handi batek irabazi gaitula, benetan errendimendu oso ona eman duen aurkari batek, eta gu momentu ero egon geha berarekin lehian horrek esan nahi du ondo ibili gala. Eta bai esperantza gendun, aurkarin errespeto guztiakin, baina hirugarren traineru horrek, behintzat, bai Orio, Kaiku, San Juan, igual gehiotan sartuko ziala ez, gu bilon tarten. Eta bai igual zertxo bait maila beraiena gurien alden zertxo bait berosiokua izan da. Baina horrek ez du esan nahi, hemendik aurrera ere, aurreko urte eta ibeira, lehia traineru gehioz osatuta izangoan. Aldera bat egin du jende askok, bukaeran zer egin du Hondarribiak bera edo Urdaibai gora? Nire ustez Bermeo gora indula, Urdaibai kasu honetan, zeren ikusirik ze maila eman dugun guk eta beste hirugarren eta laugarrenekin ateratako bentaja horiek izan dire igualtxo zehorai gehiago. Eta nire ustez Bermeo bai izan du bere gorakada txiki hori izan dela nahikoa guri irabazteko. Uste Zarauztetik aurrera pixkanaka gu baino gehiago izan diela, kasu ia guztietan eta gero atzetikan etortzen ziren bote guztia, nire ustez bentaja mantendu egon ditu indigu, orduan nire ustez Hondarribia bere maila eman du eta bere maila goraka egin da. Aipatu ditugu ligako 9 banderak eta gero txapelketa guztiak ere irabazi dituzue, hori marka polita, ez? Bai, lehenengo aldia, Espainiako txapelketan gainera bigarren aldiz eta Euskadikoan ere ilusia handien, segun. Guri gaztei ez genukan inoiz lortu eta veterano ere urte askoren ondoren ez dakitzen bat 10 urte ondoren berriz lortzea, ilusia egiten zuen. Gainera joan diren moduan, estropada politakin eta aurkari gogorren aurka oraindik eta politagoa.
Eta aurreko urten bidetik, taldea gaztetu egin duzue, aurrenari gazteak sartu dira, aerobikoak, gainera, parte hartu dute, ez dira taldean egon bakarrik, baizik eta parte hartu dute banderak irabazten ere bai, eta, beldurrik ez duzu izan zentzu horretan, ez, Mikel? Bai, hala da, uste, hori askotan ikusteztan garaipen bat izan dela, ez? Alde horretatik, horrek erakusteu, filosofia honetan jarraipen eman ditugula, gazte mailetan lanen dabilen jendiak ikustia du aurreko treniru iristia bada hola, eta alde horretatik oso guztua, ez? Gazte jendia sartu dugu, 20 arraunariz osatutako gehi Joseba talde bat ibili gaudara guztin, banatu ditugu estropadako estimulok denok, eta alde horretatik irutze zait, apostu indela gaina gazte horietaz, eta errendimendu oso eman dutela, eta horrek esan nahi du aurrea behirare Hondarribia beti izango gula treneru lehiakor bat. Horrek ez du ez dizu aseguratzen garaipenak izango dituzun ikan, ez? Baina bai treneru lehiakor bat eta horren ibiltzeko aukerak izango ditula Hondarribiak. Eta txalo veteranoen aldetik, nola ikusi dituzue gaztenak, nola egokitu dira, nola sartu dira taldean? Ne uste aldagela nahiko erraxak era, orduan ne ustez denon artean nola betikan bekin eta dena elkarrekin ibiltzen gehan egu guztia nahiko zaguna ginen eta ikusirik azkenak urteetan segoraka izan duten bakoitzak bere mailan eta horre iristeko pozgarria, ez? Esan genezake gurekin batea hasi direla arraunean eta gurekin gorakada hori gurekin izan dute, orduan nahiko pozgarria onduan izatea bai kasu honetan baina gero aurreko urtien ilosienea bai Bikendi eta bai Galder eta Guz eta dauden guztia horiekin inditugu kristo entreno pila eta zirenean gazte-gaztiak ia jakin gabe zertan ginen eta noraino iritsi diren eta beren onduan pozgarria. Eta gainera Mikel izan du ausardi hori horiek ere sartzia eta beste batzuk ere kentzia, beste batek ez zule egingo eta emaitza zoragarriak lortu ditugu. Eta bainat etxeko arraunari gazte moduan, nola ikusten duzu gai hau? Guretzako ametxo bat esola batzutan. Ikusten duzu ben zaudenien aukera izan dezakezula sartzeko, jotezera muturra sartzen, betararonak ere laguntzen dizute, aholkoak ematen, lasaitzen, momentu zaietan, eta alde hortatik eskerrak eman behar ditugu, eta gure artean ere komentatzen dugu gazteen artean. Kriston errestasuna jarri dizkigutela bai veteranoa, bai kluba eta bai Mikelek alde kasu honetan, eta bai eskertzen dugula zen prozesua erraztu digute asko, eta nik uste dut, ikaste prozesu hau askartzeak ere eskertuko dugula hurrengo urtetan eta kasu honetan beraien aldetik ikaskuntza hori esatea ere baloratuko dugula hemendik urte batzutara. Denboraldia bukatu berritan, ezakit planteatu duzuen zerbait datorren urterako edo oraindik ere oso goiz den horretarako? Bai, planteatu pixkat urte bukaeran bilera bat ite dugu eta hor pixkat gehatu zen sentsazioa zen, deskansatu nahi gendula eta pixkat deskonektatu egitea zen, udara adorretatik nahiko exigentia juntza egulako, ez? Eta, momentuz behintzat pixkat deskansua eta arraunari beraiek berdute, eta, orain arte dedikatu ez dion gauzai, igual pixkat demo baten dedikatzeko aukera izango dugu, ez? Bai familiai, bai, orain arte ez ditugun gauzak egiteko aukera izan, eta adorretatik, pixkat deskonektatuko dugu eta gero hasiko gaurren gortea ibeira. Kasu horretan beti jartzen da begira pixka bat veteranoetan, ezakit baten batek duen buruan jarraitzeko zalantzaren bat edo nola ikusten duzu? Ez dakit, bakoitzak jakin behar du zerrakan norberan buruan, familia, ez daude norberan gure kasotan betenotan dena bakau familia atzetik eta lehenbizi beraien laguntza hori behar duzu. Bai emaztea, bai amonak eta atxonak eta denon artean inbarrie gauza, zen umeak daude tarten eta denon artean pentsatu behar die. Momentuz norberak izan behar du bere denbora hori pentsatzeko eta ne ustez berotan hartzen diren erabakiak ez dira onak, orduan
bere demora utzi behar zaigu, pentsatzea eta hortikan aurrera zer gertatzen. Politena da klub hontan normalian jendea usten du arrauna eta ez da beste leku batea juten, orduan ustez hori zeo zer nahi du esan, konten gaudela eta gauzak ondo egiten ari dela. Baina zuentzat atsedenerako momentua, ez? Bai, pixka deskonektatu, gorputzak ere pare bat kilo hartu, deskantzatu, eta bueno, gero pixkanaka bai hasieran bukatu duzula deskantzatzeko gogoakin, baina gero pare bat astetan egun batzutan segituan gorputzak eskatzea izu kirol pixkatit. Orduan, nik uste dut deskantxo handiena buruak eskatzen dola. Entrenatzeko obligazio hori ez eukitzea, behar duzunean pixka entrenatu izerditu edo zer egin, eta batez ere hori lagunekin gehiagon, familiakin gehiagon, eta disfrutatu. Ez inungo obligaziorik ez eukitzea eta lasai egotia, buruakin. Oso ondo, hala ere laster ikusiko zaituztegu berriro uretan, momentuz mila esker hirurei. Bale, eskerrik asko. Mila esker, Deni. Eskerrik asko.